Gentil Baratze Kultura Elkartea Ataunen daukeun kultura elkarte bat da, oindala 10 bat urte sortu zana, eta osatzen deu, oindala 40 bat urte jentinen etorrera eta antolatzen, eta bertan parte hartzen zon jende talde batek, sortu zon geroa elkartea. Azkenen, garai baten antzeste genitun Jose Miel Barandiaranek Ataunen jaso zitun kondaira eta kontuzarrak, eta ikusi zen, geroa gehioa zijola, eta kanpotik jende asko etortzen zala, eta lan handia egin genezakela historioik zabaltzen. Eta, helburu horrekin, guk daukeun ondare kulturaloi zabaltzeko helburukin elkartea sortu zen. Gu laun batzuk, akerra eta laun batzuk etorri ginen indala pare bat urte. Aitzerea bagenun, hemen urteen behin edo ogi eiken zala, ogin prozesu erakusten zala, antzestu eiken zala zerbait igual, sagardon prozesu ere azaltzen zala, eta baserri ezala izugarrie. Eta etorri ginen ikustea, eta baita jakin genuen, handia pelikulan, bertako sukalde azaltzen zala. Eta esan, guazen ikustea, Eta etorri ginen, eta, esan zan, sukalde honta sartu, eta gure imaginazio kintzon, pof. Eta hasi ginen ikusten, sorginek sukalden, gelan inguma, gaizkin, galtzagorri eskaleratan gora, eta esan genuen, leku hau, irutuzteiun izugarrizko estenatokie gure kondaira guztintzako. Eta, hola, jasi ginen buru ematen, eta argazki batzuk atatzea joten bage, eta baimen eskatzen badeu, eta, hola, udara baten etorri ginen, eta, maiten bindu ginen baserrikin. Garbi dau, hauzko transmisio guztie, eten da daula. Gaur gurasok ez ditue ipuiek kontatzen. Gehieneare gurasok, igual ipuiek irakurri dituzte, baina kontau, eta etxeko sukalden kontau, ezer. Eta gare bateko gure historikoa indi gutxigo. Ni neonei umetan etzien ja jenti eta sorgin buruzko ipuiek kontatzen. Nere gurasoi, atxonamonak baina gurean aia etzien aiau. Eta orduan, badie 40 urte, Gentil Baratzako kidek, hasi ziela, jentien etorrerakin da, kondaira hoik zabaltzen, eta gero ikusi genuen, elkarte bezala, genitula, bi antzezpen, jende asko erakartzen zituen azala gaueko bilaldie, eta gentilien etorrera, baino behar genula, ipuik kontatze hoi, garai baten iken zanan antzekoa, eiteko beharra zehola. Eta pixka bat, gurason arten zabaldu edo, gurasok pixka zirikau, ipuiekeak ahoz kontatzea, eta ez jun eta ikusi bakarrik. Eta beraiek ere pixka provokatu eta hasi zuek baita kontatzen, garai baten egiten zan bezala. Eta formato txikigo baten, aktore gutxigokin eta jende gutxigokin lan egiten dugu. Gaur hobena gure web horrin sartzea izango da, gentilbaratza.eus da, eta han azaltzen da, urte oso egiten ditugun ekitaldi guztiek, ipui kontaketak, antzerkik, egiten duen guztie. Eta bestela, ea urten aldan, ez dut uste, gaueko bialdik eukiko duenik, baina bestela azaron jentien etorreran ikusiko dugu elkar.